Unai Belauztegi naiz, bale? Ingo dizuet errepaso orokor bat Bigarren Errepublika eta Gerra Zibilari buruz. Ziur asko, aipatuko ditugun gauza asko jakingo dituzu, ja. Aizeatelako ematen, ez? Batxilergokoa zeate zuek ere. Bai, orduan, selektibidaderako prestatzen aizeate Espainiar historiaren barruan, aberra guztia, nola eman. Bale, orduan, bueno, ziur aski, ezagunak egingo zaizkizue gehienak, baina, bueno, gero zerbait nahi da zuek gehitu edo proposatu edo esan, pues, komentatu, bale? Izena ipini diot hau, Espainiako Bigarren Errepublika eta Gerra Zibila, orokorra. Bai, gaia ere, hau bera dalako. Eta irudi honekin, aurreko astean ere irudi honekin hasi ginen, da gaurkoan ere irudi honekin hasiko gara. Agertuko dian argazkiak eta ez dian ereak, bale, ez ditut nik atera. Bai, hor dazkazue, nondik ateratakoak diren, bale, ez dian ideak, baina nik erabiliko ditut. Ulertzeko eta testu inguratzeko. Ados. Hemen dakazue, Bigarren Errepublikan ateratako argazki bat. Da hau, eta ikusten zuen bezala, bueno, hor zerbait ospatzen ari dio. Oporretan daude, edo festetan daude, edo behintzat zerbait ospatzen ari dira, edo posik daudela ematen du behintzat. Bai, ze hau ere izan zen, Bigarren Errepublika. Postasun hau, bai, horre, asto gainean, lasterketa bat egiten ari dira. Eta Bigarren Errepublika izan zen hau, eta Bigarren Errepublika izan zen baitere hau. Bai, eta hau ja igual ezagunago egingo zaizu argazki hau. Bai, bakizu zer dan? Hau ez. Baina, etzabiltzate urruti. Gero ikusko dugu. Beste ezagunago bat da. Gernika da hau, bai. Nola pasatuko garen? Hemendik eta honea. Oso urte gutxitan. Bai, 5 urte, 6, asko jota. Hau bai bada. Zuen herria, ja. Hau ni baino beto ezagutzen dezuea. Bai, hemen ere, pasatuko gehalako oso denbora gutxian hemendik, zerbait ospatzen edo posik egotetik, ona. Eta aldaketa handia da, bi argazki dira bakarrik, baina bi argazki horiek gauza asko komentatzen digute, eta gauza asko adierazten dute. Bai, indar handia dakate. Batean, posi daude, eta hemen, biztan ez dago inor, baina esango nuke jendea oso posik ez dagoela, hemen, geratzen direnak, behintzat, bale? Tarte honetan ze pasatuko da? Ba, badakizu, hau guztia pasatuko da. Nik beste dakizu ze gertatuko da, hemen danean, bai? Errepublika bat aldarrikatuko da, eta ikusiko dugu, ze testu ingurutan aldarrikatuko dugun, azalduko dizuet, bale? Gero hor, bueno, egongo dira erreformen aldeko testu inguru bat emango da, estatutuarekin, emakumearen parte hartzearekin, espazio publikoan edo politikan, bai? Eta gero ja, 33-tik, 34-tik aurrera, hasiko da gauza ja, okertzen, aurretik daude tentzioiek, ja hortik aurrera, hasiko dira, okertzen, eta emaitza izango da, pues, hori bera. Hau, honela amaituko dutela, herri askok eta askok. Bale? Orduan, nola emango da prozesu guztia? Bueno, pixka bat modu orokor baten azalduta. Bai? Diktadura baten garaitik gatoz. Errege bat dakagu, ia 30 urtez, eta beste bat egon zan aurretik, beste ia 25 urtez. Bai, berrez harkuntza eta, bai, goratzen, turnismoa eta hor ezarritako erregea eta hor ezarritako konstituzio bat, iritsiko dira orain arte, edo behintzat, 31 arte. Eta azkenengo 7 urte horiek, izango dira gaina oso, bueno, militarrek kontrolatutako garaiak izango dira. Eta horrek, nolabait, adierazten dugu baitere, garaia nolakoa izango da. Bale? Eta testu inguru hortan hasiko daia monarkiaren kontrako oposizioa antolatzen hasiko dira. Monarkiarik nahi ez dutenak hasiko dira euren artean antolatzen. Erreforma batzuk egin nahiko dituztenak. Bai, hor, Alianza Republicana eta sortuko dira. Bueno, Primo de Riveraren diktadura zari naiz. Bale? Eta hemen, emango da, eta suposatzen da ezagutuko dezuela, Donostiako ituna edo Pacto de San Sebastián, edo dakit, nola ikasi duzuen zuek,
liburuetan. Hemen dakagu. Hor erdian agertzen den hori, da erregea. Alfonso Amairugarrena. Eta etortzen zen, besteak beste, Donostira, Euskal Herria etortzen zen, oporreta. Abuztuan. Ekainetik irailera egiten zuten hemen. Eta bera hemen, oporretan, dabilen buelta horretan, ospatuko da baita ere Donostiako itun hori, Donostiako pakto hori. Monarkiaren kontra daudenen pakto hori. Edo antidinastikoz, esango du, garaiko egunkari hauek esango dute, reunión antidinástica, erregea aldatu nahi dutenen paktua egongo da. Hauetako batzuk, aurretik, monarkiaren parte izan zian. Eta hor, agertzen dan bat, horri, ie txuria, ez da igartzen oso ondo txuria da gana, baina, bigarrena eskerretik hasita, hori erregaren ministro izan zen. Alcalá Zamora, zaguntuko ezue, Republikako presidente izan zana. Hauek, amaituko dute pixkat aspertuta. Monarkiarekin eta monarkiak ezarri nahi duen sistemarekin. Eta hasiko di euren artean hori nola aldatu behar dugun defendatzen, eta paktu hori egingo dute Donosti. Eta garaiko egunkariek ateratuko dute, nola trascendental reunión de los elementos representativos del republicanismo, nola ari dian, pixka bat erregaren kontrako proiektu hori antolatzen edo. Mendazkazu izen batzuk. Importantea dira, baina ez dizkizue guztiak izendatuko. Azimarratu izkizue batzuk, Bigarren Errepublika garaian ere protagonista handiak izango dialako, eta hor azken hori, Fernando Saziain, ez dakit ezaguna zaizuen, baina hori izango da Donostiako alkatea. Errepublika aldarrikatzen danean. Eta hori izango da, bilera, nolabait, bileraren anfitrioia edo, bilera pixkat, presidentea edo, zirkulo errepublikanoan, berak egingo du, anfitrioi lanak, egingo ditu, berak. Eta hauek izango dira hauek guztiak, eta atzetik etorriko dianak izango dira erreformak nahi dituztenak. Hor dago klabeetako bat, erreformak nahi dituztela hauek. Batzuk, erreforma handiagoak. Eta beste batzuk, baina poliki-poliki. Eta horre emango da. Gero, Bigarren Errepublikaren bilakaera. Baina importantea, erreforma nahi dituztela. Eta gehienak, edo hemen agertzen dian abeintzat, ez dutela nahi monarkiarekin aspertu dira, naskatu geha, eta urte asko pasadea, hau ez dikoa ondo, eta hemen aldaketak eman behar ditugu. Zer erabaki izan paktu honetan? Oso ondo ez dakigu. Eta oso ondo, badakigu. Zergaitikan, eurak izan zala un pacto entre caballeros. Emakumezkorik ez da egon, hori esan behar da. Gizonezkoak izango dira, hemen bilduko dian guztiak. Un pacto entre caballeros izango dute eurek. Ez dute akta bat egingo, ez dute bileran hau adostu da, eta hau sinatu dugu, eta ez dakizer, horlakorik ez dute egingo. Baina gero, nola prentza, egunkariak zain zeuden, biltzeko, amaitzen dutenean galdetuko diote, zegin dezu ez, adostu dezu ez, da gizet, orduan, Indalecio Prietok, besoeko azanak, zagunen gozaizue, suposatzen dut, bai. Berrak, idatziko du, eskuz, ohar baten, bilera honetan, itzein dugu honetaz, ez da gizet, eta hori publikatuko dute gero, egunkariek. Badakigu, etorkizuneko errepublika bat diseinatzen, edo etorkizuneko errepublika batei buruz hitz egiten ari ziala, hori badakigu, eta zuek ere badakizu hori, eta badakigu, Kataluniarekin zer egin eztabaidatzen hasi ziala baitere. Aurreko diapositiban agertu dira batzuk, katalanak izango dira, ordezkari katalanak izango dira, eta galiziarrak baitere. Orduan, Kataluniarekin zer egingo dugun. Euskal Herria oraindik ez dute aipatzen. Eta gero, gobernu berriarena, hori, suposatzen da hitz egin zutela, baina gero, hemen ordezkaritza eta lehen da biziko gobernu provisionala errepublika aldarrikatzen denean, izendatuko duten gobernu provisional ez dira berdinak izango. Orduan, horrek sortzen du pixkat, ez da bai da pixkat. Eta beste alde batetik, eta hau da beste Donostiako beste egunkari bat, Gipuzkoan irakurtzen zana, La Constancia, horrek azue, integro tradizionalista, esaten digu bere irudiarekin pixkat, ze pentsamendu dakan, da honek esaten du, antidinastiko horiek antolatzen ari dian bitartean, beste batzuk ere antolatzen ari dira hor, gorrian jarri dizuet. Koalizio monarkiko regionalista ha ultimado su candidatura. Hauteskundetarako prestatzen ari dira, besteak ere. Nola baiteko polarizazio bat ematen ari da. Kakotxen artean, baina ari da. Erreforma nahi dituztenen, eta,
monarkiarekin jarraitu nahi dutenen artean. Vale? Diktadura, bueno, 7 urte, ia 8 pasatuko dira diktadura, eta hau ezagutzen dezue baita ere. Apirilaren 12an hauteskundeak ospatuko dira, baina udal hauteskundeak izango dira. Alegia, helburuetan, erregeak kentzea edo errege ipintzea edo ez dakit norri pintzea edo norri pintzea gobernuan. Helburuetan hori, helburuetan udaletxeak antolatzea. Bai, hortik, gero, pasako gea errepublika aldarrikatzea. Garrantzitsu agian, gizonezkoen sufragio unibertsalarekin ingo dutela hauteskundeak. Orain arte ez bezala, edo azkenengo 7 urtetan ez bezala. Bai, hor, jende gehiagok parte hartzeko aukere emango dute. Vale? Eta, bueno, koalizio antidinastiko hori edo sortuko dala. Alegia, errepublikanoak eta sozialistak bat egingo dute monarkiaren aurkako kanpaina eginez. Vale? Koalizion, republikano sozialista sortuko dala. Vale? Eta hemen dator eztabaida. Estatuko hiri nagusienetan hauek hauteskundeak irabaziko dituzte. Hirietan. Eta hor dago. El quid esaten dana. Vale? Karezkizuet ikusteko, ze Eibar, da zuek sortea dakazu, ze Eibar oso adirazgarria da. Prozesu guzti honetan, Eibar oso hiri adirazgarria da. Gertaerak, hemengo gertaerak errepikatu zialako Eibarren hein handi batean. Eta hor, sorte handia dakazu, hemen bizitzearekin. Bai. Gipuzkoan, hau ez dian ere datuak, Rodríguez Ranzena. Baina, bueno, emaitzak, tamen dazkazue, lehian zeuden, Gipuzkoa provintzia guztian zeuden zinegotzi guztietatik, udaletxean parte hartzeko zinegotzi guztietatik, herena baino gehiagok izango dira katolikoek eta monarkikoek, irabaziko dituzte. Bai? Eta errepublikanoek eta sozialistek, hori, 19 bueltan irabaziko dituzte. Gutxiago. Baina, boto kopurua kontuan hartzen badegu, gehiago dia erreformak nahi dituztenak eta erregearen kontrako hori botatuko dutenak, bestea baino. Guztia batuta ez, baina, behintzat, frente katoliko monarkiko hori baino, gehiago dia. Hau nola ulertzen dugu? Nola posible boto gehiago lortu eta ordezkari gutxio, edo boto gutxiago lortu eta ordezkari gehiago. Hemen dago, hirien eta herrien arteko, bueno, desoreka edo nahi badezue. Bai, asko zailagoa da, Donostian, zinegotzi bat lortzea, boto gehiago behar dira Donostian, zinegotzi bat lortzeko, ez dakit nola esan, ataunen baino, gutxiago diala. Boto gutxiagorekin, jende gehiago, ordezkari gehiago lortzen dituzu. Hau bera, gutxi gora bera, gertatuko da, estatuko gainontzeko leku guztietan. Hiri edo gune industrial edo pixkat modernoagoak ziren lekuetan, irabaziko dute republikanoak eta sozialistek, baina herrietan, alegia, Espainiako leku askotan irabaziko dute besteek. Eta horrek sortuko du, eztabaida, tentzioak sortuko ditu horrek. Eta orain zer egingo dugu? Nork irabazitu hauteskundeak? Nork irabazitu batek edo besteak? Eztabaida hori, zabalduko da. Vale? Hemen, bueno, esan dizuetana, baino, herri batzutan irabaziko dute kontserbadorek eta hirietan Donosti eta Eibar hor kokatzen dugu irabaziko dute aldaketa nahi dituzten horiek irabaziko dute. Vale? Eta hauek zeingo dute? Errepublika aldarrikatzen hasiko dira. Poliki. Vale? Hemen dakazue. Vean gorriz. Hoy se espera la crisis total con posible abdicación del monarca. Da, apirilaren 14koa. Alegia, apirilaren 13an idatzi zuten egunkaria hurrengo egunean kaleratzeko. Hurrengo egunean goizean orandik, ze pasatuko da, nork irabazitu hauteskundeak, eta segingo dugu. Egunkariek izango dute, posible abdicación, posible da erregeak abdikatzea. Ez dakigu. 14an bertan, orandik, goizean. Goizean norbait jaiki bazan lanea aurretik egunkari irakurtzen hasi, igual, erregeak igual abdikateko ingo du, 14an bertan. Baina, ez zekiten oraindik. Erregeak, abdikatu ez du egingo, abdikatu gero egingo du. Baina, erregeak Espainia utziko du, eta erregearekin batera errege familiak ere bai. Bi leku ezberdinetatik. Eta hemen dakagu, erregina
Donostiatik bertatik aterako da Frantzia bidea. Eta batzuk, ze badago jendea ikusi dugun bezala, jende asko dago, erregaren alde dagona baita ere, batzuk, hemen ipintzen zuen, emocionante despedida en la estación donostiarra. La reina entre lágrimas, negarrez, erreginak, zantzun, trenetik, zantzun agur, zeni, Frantziara noa. Eta jendea juntzitzaion erreginari, ere, boto ematera, edo botoanik. Saludatzea edo, agur esatera. Honek adierazten du, badagoela atzean. Erreginaren edo familia real horren jarraitzaileak direnak. Bale? Bi egun hauetan, igandean ospatuko dira hauteskundeak eta asteartea bitarte hortan, bi egun, igandetik asteartera, 12tik 14 hor, emango da eztabaida. Zer? Errepublika bai ez, ja, baino, udal hauteskundea dira, ja, baino, hirietan guk irabazi dugu, ba, baino, probintzian ez, ba, baino, Eibarren bai, ba, baino, Azpeitin ez, ostra, ze egingo dugu, bai, eta hor, hori ulertzeko, hemen ipatu dizkizuet iturri ezberdinak dazkazuenak. Sartzen mazate, Goibarraren horri aldean sartzen mazate, hemen, hitzaldi hauek antolatu ditudan horri aldean sartzen mazate, hor, dazkazue bideo pila bat, eta dazkazue egun hoiek eta garai horietan bizi izan zianan testimonioa dazkazue. Eta berdan kontez dugu ez. Goizean jaiki ginean, ez dakit zer, oso interes, ez dakit ikusi duzuen klasean edo ez. Ez ikusi, batzuk bai, sartu, saltzeatu, hor interneten zabizta dela atxaldean, saltzeatu. Hor agertzen dira. Jo, agoratzen naiz goizean ez dakit zer, agoratzen naiz bestea, eta hor egontziala, bale? Eta ero dakazue, interneten dagoena baita ere Viaje por el país de los recuerdos. Hori Etxebarriarena. Dana hau, hor, ezkerrean agertzen zaizuen liburu hori. Bai, hemen, emakumeak ere agertzen dira, Orain arte ez diogu protagonista gehiagik eman, protagonismo gehiagirik, baina emakumeak ere agertzen dira, bale? Tegieri eta Larreategi behintzat agertzen dira, hor. Ez daute, jo, ni nintzan hemen, balkoian nengoen, da eta kize pasatu zuen, da zaratak entzun ditut, da eta kize eta bakizeta. Eta de repente, baina salduko izuet, segertatu zen. Bueno, badakizue, segertatu zen. Historia ze izan zen, badakizue. Bale? Hori ere interneten dakazue, Viaje por el país de los recuerdos. Kontatzen du urte hauek lehenagokoak ebai eta ondorengoak berak nola gogoratzen ditu. Da oso polita da ikusteko, oain dala 100 urteko bizimodua nolakoa zan. Jendeak segiten zuen, oain dala 100 urte Eibarren. Eta bertan bizi bazate, nik nire herrian ez dakat aukera hau. Baina zuek badakazue aukera hau ikusteko. Hombre, ez ditut ezaten egun baten irakurra zuen liburu guztia, bakit. Baina, bueno, biztazo bat emateko, a ver, lo que cuenta sobre la República, a ver, lo que cuenta los días anteriores, polita da ikusteko jendea, nun ibiltzen zan, nun lan egiten zuen, nola junten zan, ez dakiz zer, bale? Eta, bueno, hauek ze kontatzen dut, hor, Lukas Alberdi aipatu dizuet, bueno, entrevista bat egin ziotelako, baina, hau da bideoa, begira, hemen. Bideoan izen eta bideotako baten izena da hau. Ez natu, errepubliki etorri data. Egunkariek esate dute, posible abdikazion, eta hemen, ez nahu goizian, ze errepublika badator. Adierazten dugu, ostras, hemen badago, zehose. Zerbait gertatzen ari da. Bale? Sartzen mazate, polita da bideoa. Orduan, ze gertatuko da hemen, bi egun hauetan. Bueno, hauteskundeak iraziko dituzte batzuk, eta iraziko dituzte besteek. Segun zein irakurtzen diogun, hor dago. Irabazlea, bai. Astelenean, igandean hauteskundea dira. Astelenean, hor, kontaketak eta egiten ari dira, eta errepublika bai, errepublika ez. Astelen gauean bilduko dira, Eibarren bertan adibidez, zango dute, aldarrikatuko dugu errepublika edo ez? Ezin dugu aldarrikatu, ez dakigu irabazi dugun edo ez, edo Eibarren bai, baino, haber zer. Vale? Eta, astearte goizaldean, Eibarren bilduko dira, eta aldarrikatuko dute errepublika. Zeirak, zeiterria, zazpirak, buelta hortan. Zergatik? Bueno, tamen eztabaidan dia dago. Batzuk esate dute, gaizki ulertu zutela, beste batzuk esate dute, gaizki ulertu, baina bueno, beste batzuk esate dute, errepublika aldarrikatu nahi zutelako, ez dakigu. Kontua da, goizean, bilduziala errepublikano eta sozialista batzuk, zan dutela, errepublika aldarrikatuko dugu. Aldarrikatu zuten errepublika, eta gero, hori, Etxebarria kontatzen du, bueno, iristen zian, trenarekin, iristen zian lehen da biziko albisteetan, esaten zuten, ostra, hemen beste inunez dute errepublikarik aldarrikatu. Gero ez da bai dago, Bigor, Galizian izan zan lehen da biziko ez. Baina, jake Eibarren gauden, zango dugu Eibar izan zala lehengoa. Horregaitik gaude, Eibarren da. Eta errepublikak ere, rekonozitu zuen Eibar. Gero horra udaletxean akazue plaka. Udaletxeko sarreran hor, uste ezkerreko paletean hor, pintzen du, errepublikak nola
errekonozitzuzun Eibar izan zala lehen da biziko. Orduan, guk zango du Eibar dala. Vale? Nun baiten irakurtzen behar igual Galizian, bai, horrek izan zegoen igual Galizian, baina ni Eibarkoa naiz da. Vale? Orduan, ze gertatzen da, Errepublika aldarrikatuko dugu, eta beste inun ez dute aldarrikatu. Juten dia, deitze dute Bilbora, eta zatu, Lucas Alberto, a la Casa del Pueblo de Bilbao, kaixo, egunon da, Errepublika aldarrikatuko dut, da, zuek bai da, ze Errepublika? Bilbon, ez da ginuen, hiri Euskal Herria handiena da, Bilbon, ostra, gu bai, zuek ez, Vale, fuera, para, no ha pasado nada, danak pizkator. Eta de repente, azten dira albisteak etortzen berriro, eta ez dakin nun da badakin nun, eta Katalunian, eta Maziak, eta Luzon Panto, entzungo izan dituzten horiek, Errepublika aldarrikatu dute, bai, guk ere bai orduan, eta berriz, jungo dira udaletxera, eta aldarrikatuko dute begarrenean, Errepublika. Hartuko dute erregearen irudia, da, balkoiti botako dute, udaletxe berria osatuko dute, eta Errepublika aldarrikatuko dute, berriz. Lehen da bizikoa egin zutenean, etzekiten. Bigarrenean, bai. Bale, mendakazue, hau argazki hau zagutuko zue, pentsatzen dut. Mengoak izan da, bai, eta plaza ere, bai. Hau, bai, nola ari dian. Izena aldatzen plazari, erregaren izena zeraman honek, eta orain Errepublikaren plaza izango da. Bai, hemen, Juan de los Toyos, zaldi ematen, balkoitikan. Eta hau da, Donostiko udaletxeko bat. Donostiko udaletxeari atatako argazkia. Argazio ikurriña, ez da ondo ikuste, baina bandera errepublikanoa da, erdien dagoena, eta hemen da gazte sozialistek altxatuko jarriko duten bandera gorria izango da. Hor, Donostiko udaletxekoa. Udaletxea, ez orain dagoen udaletxea, kasinoa zen alen, baizik eta hor, alde zarrean, danborra da eta ospatze duten plaza karatu, hor zegoen lehen udaletxe. Bandera republicana, socialista y nacionalista ondeando la fachada de casa consistorial de Donosti. Donostiko egunkariak aterako dutelako. Vale? Orduan, behin errepublika aldarrikatzen dutenean, eta erregeak onartzen dut, juni egiten da, Frantziara juten da erregea, horren hasiko dira erreformak. Eta badak izkizu, erreformak ikusi dituzu. Vale? Ez ditut guztiak azalduko, ez da nire helburua. Vale? Importantea zer, batetik, erreforma proposatzen hasiko diala, eta bestetik, eztabaida bat sortuko da, zer nahi dugun. Zelako errepublika nahi dugun, eta zelako Espainia nahi dugun. Modu ontakoa, edo bestekoa, eztabaida sortukoa. Bale? Hemen, Euskaldunek eta Katalanek eta Galiziarrek, eta gero proiektu gehiago gongo dira, hor, autonomia estatutuarekin hasiko dira. Bale? Eta eztabaidaren beste puntu importantea izango da emakumearen papera zein izango dan. Orain arte, ez diote eskubiderik emango, toan izango dute, ostras. Zuek deno berdina bagea, eta deno eskubide berdina bazkagu, gizonezko bai, da emakumezkoak zer gaitik, ez? Testu inguruak lagunduko du baita ere eztabaida hori azaleratzen, eztabaida hori indartzen. Aurreti dator, dakit ikusi zuen, baina Seneca Falls estatutara jute mazate, edo Frantziar iraultzara jute mazate, edo Olimpia de Goezekin, da dakit ezaguna zaizki zuen, baina emakumeen eskubideen aldarrikapenak aspalditi datoz. Eta estatuan ere bai, pasatzen dana, hor daude, orain azaleratuko dira. Bale? Argazki ezautze dezue? Getxoko alkatea zan hori, errepublika aldarrikatu zutena. Pero, Euskal lehendabiziko gobernuko presidente izango zan. Kurrin batekin da hor. Agirre lehendakaria izango zana da hori. Eta hauek, erreforma batzuk aldarrikatuko dituzte. Piano, eta poliki. Horren hau biak batera, gehiago daude, baina hau biak batera emango dira. Hauteskundeak ospatuko dira, orain bai, ze aurrekoak udaletxeak antolatzekoak zian, baina orain bai, ospatuko dira hauteskundeak gobernua eratzeko, eta gobernu provisionalaren ordez, benetako gobernua edo, gobernu, jendeak aukeratutako gobernua izan dadin, presidente aukeratuko dute, Donostin egontzana, horatzen den hola Donostin egondan ituna firmatzen eta erregaren monarka zana, erregaren ministroa zana, orain, bera aukeratuko dute presidente. Eta, eztabaidatako bat izango da, gizonezkoa bai edo gizonezkoak ez. Emakumezkoa bai edo emakumezkoak ez. Gizonezkoa bakarrik edo ez. Badakizue, emakume utziko zaie zerrendetara aurkezten. Horrela,
aukeratuko dituzte hiru hauek. Bai, eta azkena izango da, hiruetan egongo dana. Bai, baina ez diote aukerarik emango botoa emateko. Osea, botorik ezin dute eman, baina aukeratuak izan daitezke. Bueno, vale, eta hor hasiko da, eztabaida. Bueno, aurretik dator, baina hor azaleratuko da eztabaida. Bai, uste selektibidadean testu bat badakazuela honekin lotuta, bertatik atera da behintzat, parrafoa. Bai, eta hauek erreformen alde egin, klara kanpoa mor da. Bale, horra zimarratut ez. Erreformen alde egingo dute hauek. Bai. Monarkiako goi mendek aitortu ez ziotena, aitortuko diotela emakumeari. Erreformak egingo dira, eta guk aukera eukiko dugu botoa emateko ere. Eta horra bakizue, eztabaida emango da. Baina lortuko dute. Lortuko da. Eztabaida handiarekin, mundu guztia ez da ados egongo, baina lortuko dute. Bale? Hemen dakazue. Presidente aukeratuko da, eta hauteskundeak ospatuko dira. Nolako izango dira hauteskundeak? Bueno, oraindikan egia da, orain dela 100 urteko testu inguruan gaudela, baina, berrezarkuntza baino, beste modu batetara ospatuko dira. Hala ere badaude, trampak egoten dira. Hemen, denek egiten zituzten trampa, noski, baina, hemen, unas señoritas monárquicas ofrecien dinero a cambio de votos, zate dute. Oraindik badagori, gaur egunean ezin da ikusten ez danak, oraindikan gutxiago berrezarkuntzan baino badaude, oraindikan alakoak ere. Bale? Eta beste batetik zer da gau autonomia estatutuarena. Hau ere badakizue, prozesua. Bai, katalanak aspalditi dabiz, ja. Ja, 30 urtez, baina 20 urte batean badabiz autonomiaren eskaerarekin, mankomunitatearekin, da kanbo, da ezakit hori eman dezuen berrezarkuntzan, igual bai, ez? Bueno, berdin dio. Gitxi, berdin dio, bale. Baina badabiz eskatzen autonomia estatutua nahi dutela. Bai. Euskal Herrian ere egingo da saiakera. Bueno, 3 egingo dira, 3. ezarriko da. Bai. Hasieran Lizarran, Esteliako estatutua, Lizarrako estatutua bilduko dira, herri gehienetako ordezkariak, guztiak ez, Eibartarrak adibidez ez dira jungo. Baina gehienak han egongo dira. Eta ere egingo dute bozkatu, hori badakizue, 13an bozkatuko dute, autonomia estatutu onartzeko edo ez. Honen proposamena egingo diote, eta gobernuak ez du onartuko. Katalana bai, baina hau ez du onartuko. Besteak beste, kutsu erlijioso handia dakalako. Eta Vatikanorekin harremana esango dute ez guk. Nahi dugu, modu autonomoan Vatikanorekin harreman du. Eta Errepublika gobernu esango dio, hemen erreformak egiten ari gea, erreforma erlijiosoak egiten ari gea, eta zuek aizate zuen bolara, hemen, hori hemen ez da kabitzen. Beste bat pentsatu. Bigarren bat proposatuko dute, eta bigarren horretan ja Nafarroa ez da sartuko. Nafarrek ez izango diote. Hori ere badakizue. Bale? Eta hau da Kataluniakoa, Nuriako estatutua. Hemen bai onartuko dute hau, berehala. Besteak beste, Donostiako itunean ere honei buruz hitz egin dalako. Euskaldunik ez da hor egongo, zazian egongo da, baina ez da hortaz hitz egingo. Baina, hontaz bai. Eta gero, Errepublika gobernuak onartuko die berehala. Eta hemen dator, bigarren gaia, bi auziak batzen dituena. Zein da, batetik, bigarren autonomia estatutu honen, edo diputazioen edo eusko ikaskuntzaren autonomia estatutu, ez dakit nola ikasi ez zuen zuek. Horien, bozkaketa egingo da noiz. 3 probintzietan noiz egingo da ba. Justu hor dazkazue datuak. 33ko hauteskunde orokorrak baino pixkat lehenago. Ta nola ja emakumeen boto eskubidea onartuta dagoen, ze gortek onartu dute boto eskubide hori, Euskal Herriko emakumeak izango dira prozesu honetan parte hartzen lehendabizikoak. Alegia, Euskal Herriko emakumeek aurretik udal hauteskunde batzuk ospatuko dira, baina Euskal Herriko emakumeek hauteskunde orokorren aurretik, alegia, estatuko gehiengoen aurretik boto emango dute autonomia estatutuarekin lotuta. Eta aterako da berriro baietz, nahi dutela. Baina, badakizue, 2 urteko kontserbadore hori torriko da, edo 2 urteko iuna, edo ez nola deitu dio zuen zuek, eta erreforma guztiak atzera botako ditu. Eta horra hasiko da gatazka handia.
Tamairuaren amaieran, oitamalagoaren hasieratik, ja, hasiko da gatazka, tentsioak. Ja, aurretik badatoz. Ikusi dugu, nola zigean, bueno, batzuk irabazi, besteak ez, baina hemen ja, 34tik aurrera hasiko ja, besteak beste, zeda, Lerruzuen gobernura sartzen danean. Eta horrek, ja, emango dion kutsu, eskuin kutsu konservadore horri, nolabait horren kontra, gero eta gatazka gehiago emango dira. Bale? 34an badakizue, iraultza bat, hor Asturiasen altzatuko dira mehatik egiten, nero hori zabalduko da. Besteak beste, inguru hauetara. Eta Eibar, Arrasate, Bergara, hau, Debarro hau, oso importante izango da testuinguru horretan baita ere ze. Bertan, mobilizazio handiak egongo dira, udaletxeak hartuko dituzte, eta, gizon foioia montatukoa, mendanean, gizon foioia montatukoa. Bale? Jende azarre dago, lanik gabe dago, fabrikak kontrolatzen ari dira, armak kontrolatzen ari dira, armalantegia kontrolatzen ari dira, eta horre guztiak, tentsioak sortuko ditu hemen ere. Bale? Hemen dakazue, tentsioen adierazle bat, garaiko egunkariak esaten duna. Un nuevo crimen del pistolerismo. Ari di Alkar. En Matico un individuo dispara a mansalva contra dos nacionalistas matando a uno y hiriendo a otro. Jendea, ja, tentzio horiek, ja, ari da, bakoitzak justizia bere kabuz hartzen. Eta hor, hasi geha, ja. Polarizazio hori, hasi da, nagusitzen. Eta hau, hau Eibarkoa da. Eibarko adibide badakazu. Izenak kendu ditut, ez delako importanteak. Baina, polarizazio horren adibide bat dakazu hemen. Esaten du, a la altura de Manéngela se les acercaron por detrás 4 individuos armados con pistolas disparando a, berdin de honor, 5 tiros a quemarropa con un arma de calibre 7. Legia, jendeak kalean, pistola, Eibarkoa da, hau ez da dakinun pasatutakoa, Casas Viejaseko ez da, amengoa da. Vale? Para hacer ataque remontaba al día de Nochevieja anterior, cuando se produjo un enfrentamiento verbal entre socialistas y falangistas, y en algún momento el falangista pronunció gritos a favor del fascismo, por lo que aquel día tuvo junto a su amigo y finalmente no murió. Baino, egunkarik esango dute baietz, tamen dator bestea. Ez da hil, baino, egunkarik aprobetxatuko dute testuinguru hori izateko, hemen ari dira falangistak hiltzen ari da, edo dakin hori hiltzen ari da, edo badakin hori hiltzen ari da, eta horrek, tentzioak gero eta gehiago aurreingo ditu. Bale? Hau Eibarren bertan gertatu da. Ez dakit arma justu hau da, zenik idearik ez dakat armei buruz, egia esaten nahi behar. Baina, Eibarren egiten zian armetako batzuk hauek dia. Bai, ez dakit erabiltako arma hau da, igual ez da. Ez dakit kalibre zite da, idearik ez dakat. Baina, erabiltzen dianak hauek dia. Bale? Tentzio honetan, besteak beste, Oreja eta Andres ezagutuko dituzue. Bai, eta Karrion. Ja, aidia, elkarren artean ja, batzuk besteak akabatzen, hiltzen, tentsioa dago, bai. 34ko iraultzaren ondoriotako batzuk, ikuste dituzue, pila bat hildako, pila bat zauritu, eta gobernuak esango du ez, udal nagusienak guk kontrolatuko ditu. Ez ditugu edozein eskutan utziko, pose akaso, guk kontrolatuko ditu. Gobernuak esango du, bale? Baina, importante hori, ja, tentzio ari dala, ja, ari diala hor, hasieran zeuden antidinastikoak, monarkikoa zeuden, gero euskal nazionalismoa zegoen hor, bien artean, ez dana ez batzuekin ez besteekin jungo, baina orain ja, ari dira ja, bandoak nagusitzen ari dira, eta bi batez ere. Zeintzu dira nagusienak, eta ezagutzen dezue baita ere, bloke nazionala edo Espainiako bloke nazionala izango da bat, eta hor falangistak agertuko dira. Eta bestetik berriro badatoz, monarkiaren kontrako konjuntzio hori antolatzen hasiko dira. Eta hauek sortuko dute hauteskundeetarako, azkenengo hauteskundeetarako sortuko dute Frente Popularra, Frente Popular, deitzen den hori, bale? Erreformak egiteko asmoarekin, bale? Otsailean hauteskundeak irabaziko dituztenak. Hemen, dazkagu horrelako esaldiak eta horrelako sententziak. Entre una España roja y una España rota, prefiero la primera, que sería una fase pasajera, mientras que la segunda seguirá rota a perpetuidad. 35koa da. Calvo Sotelok, esango du. Hau da garaiko urte haietako egoeraren adierazle nagusienetako bat.
Alegia, garai hartan, eta bakoitza izan daiteke nahi duen bezalakoa, eta pentsatu dezake nahi duna, eta botatuko dio nahi duenari. Ni naiz hor sartuko. Baina garai hortan, Espainia gorri bat, eta Espainia apurtu bat egoteko aukerak, ez dakit zero zian, baina zerora asko hurbiltzen zian, behintzat. Bai, eta hor dazkazue, ez dakit, Casas Viejaseko adibidea, lehen aipatu duguna, adibidez. Bai, hoiek, bueno, ikusi dezue nola amaitu zan, bakizue, Casas Viejaseko goera nola amaituko dan. Separatista bat, nortzan separatista bat garai honetan. Lehendakari Agirre, estatutuen alde egingo duna, getxon aldarrikatzen dunean Euskal Errepublika bat, Espainia gobernuaz esango dio. Bakizue zer antzun zion Espainia gobernuak? Suerte. Gu Kataluniara jungo ea, negoziatzea. Katalunian, maziak aldarrikatzen dunean, hor, bueno, baina berehala estatutuaren prozesua abiatuko du, orduan. Gauza bada, izatea edo ez. Nik ez dut izango ze pentsatu du, baina hau egia ez da. Honek helburu badaka. Edo bat, baino gehiago dazka, baino bat bai behintzat, beldurra da. Eta hemen, honen aurrean bai jarri behar geha pixkat alerta. Nik ez dut izango zan behar nazionalista, o no nazionalista, edo sozialista, edo liberal, edo lo que sea. Hori, bakoitza ikusiko du. Baina hau ez da egia. Eta honek beldurra sortzen du, eta tentzioa sortzen du. Eta bat eman ez, pues yo soy rojo, eta bestak esan, pues yo soy no sé qué. Eta ez da horrela. Hau, ekidin behar da, eta hau, bai, saiatu behar geha guztion artean, hau, nolabait, identifikatzen. Telebistan ikusten ditugunean ere, identifikatzen, honek nore eramango gaitun. Bakoitzak botatuko dio nahi duenari, noski baietz. Baino, zin dugu horrela ibili. Ez egia hau, rota, Espainia roja. Nortz nahi zuen hor, irautza, sovietar bat, Espainia. Bueno, egongo zian, baina oso gutxi. Ez dago arrisku realikan hortarako. Begira, Asturiasen ze gertatuko dan. 15 egun egingo dute, asko jota, Asturiaseko iraultza handia, bueno, 15 egun. Zerri 15 egun. Ez nago defendatzen hori ondo edo gaizki dagoenik, baina ez da la, erreala ez da, Casas Viejasekoa, beda nola maitu zuten guztiek. Gizon zarrazki intuzun. Hauentzat gorria zan errepublikak, orain dikan, 33an, alegia, hasierako gobernuak, Azañaren gobernuak bialko dute guztiak akabatzera. Bai, rodan, honekin bai ibilear geha pixkat kontuz. Vale? Violentzia verbal hau, gezurra kontatzeko aukera hau. Vale? Sortuko da, Frente Popular. Eta hau Donostin sortuko duten egunkari izango da, Frente Popular. Sortuko dute. Vale? Tegoera honen hori amago ditu? Ba, ondo ezagutzen dezu. Agian hauek biak hartzen dira hor ustailean, hartzen dira 36ko ustailean, Castillo eta Soteloren aurreko hitzak bota zituen horien atentatuak, ez dakit, hola ikaste dezu, baina ustaileko horiek hartzen dira nolabait, gerraren aurrekari nagusitzat edo, gerra zibila, zerbait aipatzekotan, aipatu dezakegu hauek bien hilketa edo, batzuek besteak hilko dituzten, bale? Torre mango da estatu kolpea. Errepublikaren kontra. Helburu etzan gerra egitea. Helburu etzan gobernua bereganatzea. Eta gobernu berri bat sortzea. Baina porrot egingo du, ze jendeak errepublika defendatuko du. Batzuk behintzat defendatuko du, erdiek edo. Eta horrek sortuko du gerra. Eta gerrak iraungo du 3 urte, hemen gutxiago. Hemen urte bete, urte eta erdi. Asko jota. Bale? Hor da kasio adibidez, Loiolako kuartelean. Bakizu hor, bueno, ez de kontatu, baina Gipuzkoan da Bizkaian nolabait erresistentzia edo errepublikaren alde mantenduko dira, eta beste biak, Araba eta Nafarroa, altxatuen edo golpestatuen alde egingo dute. Besteak beste mola izango da, mola jera hor, arrazkietan da, hor, Gernika bideratzen debilizana hor agertzen da, horrek kudeatuko ditu. Hemen ere saiakerak egingo dira. Adibidez, Donostin kuartelean, Loiolako kuartelean, saiakera egingo dira errepublikaren kontra altxatzeko. Baina hor, dirudinez, anarkista batzu zeuden euren artean horre infiltratuta edo, eta abizioa pasatuko dute, Loiolako kuartelean nahi dela estatu kolpea prestatzen baita ere. Eta hor, danak, atento jarriko dira, eta lortuko dute, azkenean gelditzea. Horre, zarraski emango da, baina lortuko dute gelditze. Bai. Eta orduan, gerra piztuko da, eta batzuek errepublikaren alde ingo dute, eta besteak, nolabait, bi bandu, sortuko dira. Bai. Eta hemen sortuko dira defentsa batzordeak edo, nolabait, provintzia kudeatzeko batzordeak politikoen ordezkariak
sortuko dira hor, partidu ezberdinetakoak. Hemen dakazue Donostiko egunkaria batzorde honen, Gipuzkoako defentsa batzordeak sortuko duen egunkari bat izango da. Frente Popular, deitzen dana. Tamen Loiolako gertakaerak kontatuko ditu, como se han alzado unos militares, y takada, y han sido takada, otako da. Bakizue, bueno, hau internetik atera, ez da nirea, baina ezaguna da mapa. Ondo islatzen du pixkat nola bilakaera nolakoa izan zen. Eta usten dut berriak atera zula urte batzuk, aukera badakazue guzteko, ikusi ze oso ondo kontatzen du Euskal Herrian frentea nola mugitu zen. Hemen, iparraldeko frentea, geratuko da bakarrik, eta tartean Euskal Probintziak. Euskal Probintzietako bi. Eibarren adibide egokia dakazue frentearena, hemen Kalamuan da Intxorta eta dazkazue hor ez daki juntzaten sekula, baina hor ospatzen dira, gaina aurte, baina ospatu izan dituzte, gaina errekreazio historikoak. Hor trintxeretan elkartzen dira, eta, bueno, pixkat gerra errekreatze dute, eta bombardaketak, eta polita da ikusteko, suposatzen orain COVID-arekin da ez dituztela egingo, baina egin izan dituzte, alakoak oso politak, interesgarriak izaten diala. Hemen, frenteak marrak nerea dira, mapa internetik atera, baina marrak nerea da. Gutxi gora bera ikusteko frentea nola jungo da, hor, Eibar ez da ikuste, Elgoibar, hor azpian Eibar geratuko da beste aldean, eta hor, gutxi gora bera. Gutxi gora bera, marra zuzenekin, baina hor geratuko da frentea. Ikuste zuen bezala, oso hilabete gutxitan, geratzen dana ere, eroiko da gero tropa frankistak izango dienen eskuetan. Bitartean orain bai, gerra garaian bitartean bai. Bere garaian errepublika aldarrikatu zuen Getxoko alkatea zan Agirrek lortuko du azkenean autonomia estatutua sinatzea. Eta lehen da biziko euskal gobernu eratuko da guztiekin edo ia ordezkari guztiekin. Ez dira nazionalistak egongo gari, errepublikano egongo dira, sozialistak egongo dira, bai, irudikatzen du nolabait guztien hori. Ondorio batzuk, honekin amaituko dut ja. Ez naiz gehiegi luzatuko, baina suposatzen jola sordura nahiko ez zula junda. Irujo kalkulatzen ditu 2000 bombardeo, beak bombardeo aipatzen duenean ez du aipatzen hegazkin bat eta brrrun. Baizik eta egun baten, adibidez, goizean hasi eta atxaldera arte edo gauera arte, zenbat bota zituzten bomba hori guztiak bombardeo bezala kontatzen ditu. Kalkulatzen du Euskal Herrian, baina karo, batez ere Gipuzkoa eta Bizkaian, 2000 bombardeo egon ziala, urte bete hortan. Ez dakit eguneko zema ateratzen da, baina ez dakit kalkulatu. Asko dia. Ez dia leku guztietan eriko, baina ia leku guztietan ia egunero. Legia, urte bete hontan, altxatzen dienetikan eta erortzen danea, edo behintzat frankistek guztiak kontrolatzen duten arte, ia egunero bombardeo egon zian Euskal Herrian nun baiten. 150 herri guztira, eta hor, aipatu izkizue batzuk zenbat bombarde egon zian, Gernikan, berak kalkulatzen ditu, 9 egon ziala, Gernikan. Ikusi dugu, hasieran nola geratu zen Gernika. Eta 9 egon ziala kalkulatzen ditu berak. Eibarren 29. Eta Legution da Bilbon, 60tik gora. Imaginatu, ze altzen izan herri horiek eta hiri horiek garai hortan. Erraz izaten da, baina, ni nahi sekula bombarde baten egon, idearik ez dakat. Pelikuletan ikusita eta albistegitan ikusita, suposatzen dut, ez dela erra izango olako baten bizitzea, imaginatu. 60, bilabetean, etengabe, egunero, Bakizu, abuztuan, akordioa edo sinatuko dute, eta hor ere, errepresio tengoa, baina, naiz, hor sartu nahi bazu. Hemen dakazue, eta azkena. Gernika, euskotarren hiri maitea, uri izate dute, Bizkairaz, garaiko Bizkairaz, baina birrinduna izan dabe zeharo. Gernikan. Hau zaguna da. Ikusi dugu, nola gatuko den herria. Eta zenbat hildako egongo dian da. Berak zatitu, Irujo berak kalkulatzeko 1000 eta piku hildako egongo dian. Registratuta 200 baino gutxiago daude. Baina, berak kalkulatzen ditu 1000 eta piku hiltziala Gernikan bertan bakarrik. Tor badakizue,
etorriko dira gero nazioarteko prentza, estir eta aterako dute hor informeak eta hori uste ikasi ez zuela. Bai. Ondorioak, bueno, batzuk, edo hola orokorrean. Gogorak aurreko astean, edo da 2 aste, edo 3 aste, aurreko astean ez, oain dela, 3 bat astero aterazun, hilabete txostena. 21.000 hildako egon omentzian, EAen, 3 probintziatan, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban, 21.000 lagun hiltzian urtebetean. Asko esaten, guztiak ez zian amengoak, kanpotik etorriketakoak ere bai, eta amengo asko kanpoan hilko dira. Baina hemen, 3 probintzietan, jakinda baten ja gatazka ez dela handi izango, pues, ia 2 probintzietan jende asko dira. Bai, kalkulatu, 21.000, asko dira, bai. Erbestean, jende asko gamaituko du kanpoan. Bai, eta asko umeak, niños de la guerra bezala ezagutzen dira, edo gerrako umeak asko ies egingo dute leku ezberdinetara. Bai, Inglaterran amaituko dute askok adibidez. Eta 2, ez dakit nahiko hitz egiten da nontaz baino, 2 ondorio importante. Nolabait, ez dakit, gizartea banatu egingo da, edo gizartean gatazkak emango dira, baina bai emango da polarizazio bat. Bai, irabazleen eta galtzaileen artean. Irabazleen bandoan bazeunden, ongi. Baina galtzaileen bandoan bazeunden, gaizki. Etxe gabe gatuko zea, ondasunik gabe, dirurik gabe, igual ikusiko duzu zu bizi zinen etxean beste norbait sartu dutela eta berari eman diotela etxea, hori aurrekoan hemen komentatzen egon ginen halakoak gertatuko diala. Kanpora ju naiz, ies egin dut, itzuli naiz bueltan eta nire etxea eman diote ez dakit nori. Holakoak gertatuko dira. Bai. Eta nagusiena, hau guztia 40 urtetan zabalduko dala. 1975 arte, diktadorea ohean hiltzen danera arte, ez dutela kanporatuko edo ez da, ohean hilko da, jakeio ezin duelako, ordura arte, diktadura bat luzatuko da, non? Bueno, eskubide guztiak eta gainontzeko guztiak, emakumeek lortu zuten hori, hezkuntzan lortu zutena, dakizzer, hori guztiak, geratuko dira, bertan bera. Hau da, hori jartzen zuen behintzat, ez dakit da, baina Gurseko kontzentrazio eremuaren argazki bat. Ez dakit ezagutzen den zuen, baina hemen ez dago iparraldean, baina hor iparraldetik oso hurbil dakagu. Mendik ez dakit, pare bat orduta edo, 2 ordu erdi izan edo, igual egon zaitezketean. Kusteko kontzentrazio esparru bat, eta hemen amaituko dute askok. 6.000 eta piko euskaldun edo gona omen zian hemen kalkulatzen dute. Josu Txekak, hemen egon zan, Josu Txeka, ez zan hemen egon, abeste batean. Horrek liburu badaka, Gurseko kanpoari buruz. Bai. Casi 8.000 de las 21.000 víctimas de la guerra civil en Euskadi siguen enterradas en paradero desconocido. Hori da bestea. Hildakoak, eta gaina ez dakigu ez da nun dauden. Baina aurrekoan komentatzen duten hemen egon ginen komentatzen hori intxortate inguru horretan oraindikan jendea identifikatzen ari dela lurrazpian. Bai. Hilda daude eta gaina ez dakigu ez da nun dauden. Imaginatu, familiakoentzat eta ingurukoentzat. Bai. Eta hemen nundik atera dituzten fosak. Jendea nundik atera duten. Zaiakerak beltzean eta urdin berde hortan lortu dituztenak. Bale, hauek ere ondorio bezala. Eta hau beste ondorio bat, Gernikako, baina hori nahi baso gero azalduko izut. Eskerrik asko.